hartu dituzte eta gehiago izan daitezkela esan dute gainera. Aitako bati polizia bati zudurra apurtzea egotzi diote. Enrique Maia alkateak atzo goizean eman zuen albisteren berri, Javier Goia udaltzangoko buruarekin batera eman zuen prentsaurrekoan. Alkateak ordea atxiloketa bakarra aipatu zuen une hartan. Beste bi lagun atxilotu zituztela jakin zen atzo iluntzean, eta denera 5 gutxienez badirela gaur eguerdian. Arratsaldeon guztioi, larunbatetik iganderako gauean ziztadak sentitu zituztela salatu dute 4 emakumeek Iruñan, Sanferminetan. Ziztada horiek besteak beste zoroabioak eragin dizkiete biktimei eta jarritako salaketen harira, sumisio kimikoaren protokoloa aktibatu dute. Nafarroako Foruzaingoa gertakariak ikertzen ari da eta salatzaileei hartutako laginak aztertu ondoren, sumisio kimikoaren erabiltzen dituzten sustantzietan negatibo eman dutela ondorioztatu dute. Erasotzaileek lapurtzeko edo sexu delituak egiteko helburuarekin erabili ohi dute sumisio kimikoa. Negatiboa eman dute, baina hori bai Enrique Maia Iruñeko alkateak ezagutzera eman duenez, emakume batek Sanferminen jaietan bortxatu egin dutela salatu du. Sí, ahora nos vamos a juntar la Junta de Portavoces ahora mismo, que se ha convocado de urgencia para hacer un comunicado conjunto, que espero que no haya ningún problema en el texto. Estará también la concejala responsable de Igualdad, María García Verena, en esa Junta de Portavoces, y efectivamente pues parece que sí, que ha habido un caso de agresión sexual, sí. Bueno, es una chica, ha sido en un barrio de Pamplona y bueno, estamos ahora, vamos a valorar exactamente toda la información, pero sí que me han asegurado que sí, que ha sido una agresión sexual con penetración, sí. También han convocado el colectivo feminista para mañana a las 5:30 en Plaza del Castillo una concentración. Parece que fue el sábado el hecho, pero para cuando llegó esta información a nosotros se hizo la correspondiente denuncia, se hizo ante Policía Foral y Policía Foral, y una vez que ha analizado el asunto, nos lo ha trasladado y nosotros actuaremos como ayuntamiento de acuerdo con el protocolo establecido. Bestelakoan, Bruno Lemari, Frantziako ekonomia ministroren bigarren etxebizitza okupatu du EH-baik, Senperen. Frantziako gobernua lantzen ari den 2023ko finantzia legean bigarren etxebizitzei aplikatzen zaien zergaren mugatzea kentzeko eskatu dute. Gaur egun gehienez ere 76ko zerga aplika dezakete herriko etxeek eta Ipar Euskal Herriko 24 herritan baizik ez dezake aplika. Egun 51.000 inguru lirateke bigarren etxebizitzak eta Ipar Euskal Herriko etxebizitzen 121. EH-baik eskatu du Frantziako gobernua lantzen ari den 2023ko finantzia legean gainzergari ezarritako muga horiek kentzea. Bada bertan izan da Eki Erremundegi Berriako kazetaria eta Peio Defau EH-baiko ordezkarekin izan da gainera. Gaur egun antolatu dugun ekintza da galdeiteko Bruno Lemari, bere bigarren etxe bizitza denez hemen Senperen. Bere lege berrian, 2023ko finantzamendu lege hortan, sartzea gaur egun bada gain zerga bat bigarren etxe bizitzentzat, eta gure eskaera da gain zerga hori altxatzea. Mugatua da, eta hortarako teilak kendu ditugu, zenta muga hori hautsi behar da, eta altxatu behar da gain zerga hori, justuki erakusteko eta lortzeko algeiago erriko etxeentzat, PFL-entzat, gain zerga hori erabiliz tokiko etxe bizitzentzat. EAJak, PSEek, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos iuk itzarotako hezkuntza ituna oinarri horretan aurrera egiteko urratsak egiten dabil Jaurlaritza. Ekainaren amaieran itun horren edukiak gauzatuz joteko kronograma aurkeztu zuen Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak batzordean. Eta besteak beste itunpeko eskolak ituntzeko irizpide berrituak iragarri zituen. Bada Estelaz eta Lab sindikatuek Jaurlaritzaren jakinarazpena kritikatu dituzte, balorazioak bere aldetik eta bere nainabardurekin. Gurean Nagore Iturrioz Estelazeko bozeramailea izan da gaur eta halaxe egin du itunaren sindikatutik gaurainoko balorazioa. Alde batetik, eskenifikazio potolo bat eman da, argi dago, irudikatu nahi izan dela, prozesu parte hartzaile bat izan denaren irudi hori eman nahi izan da, baina guk egia esan,
argi dugu parte hartu badugu ere eman zaizkigun eremu guzti horietan, gure ekarpenak nolabait esateko ez dira aintzat hartu horietan, ez? Hori batetik eta bestetik balorazioa bestea bada, bere garaien egin gendun kritikaren ondorio, aurreikusi algenukena gertatzen ari dela, bai? Hau da, goiburuetatik letra txikietara jaitsi gara, eta orain ikusten ari gara, bere momentuan guk salatu gendun hori betetzen ari dela. Ekonomiako gai helduta aldiz, keinu eske ziren sindikatuak Gasteizko Mercedesen zuzendaritzak lan hitzarmenaren negoziazioak eten eta biharamunean. Eta zeigarnez grebak ekoizpena geratu zuen egunean iritsi zen keinu hori. UGT, Comisiones Obreras, Ekintza eta PIN sindikatuek adierazi dutenez, zuzendaritza prest dago gaueko 6. txandari uko egiteko. Hala egiteko exigitu zioten pasaden astean 4 sindikatuek posta elektronikoz bidalitako mezu batean eta ostiralean jaso zuten baiezko erantzuna bide beretik. Bihar astearterako deitu du langile batzordea bilera. Gehiengo sindikalak uste du hori dela eta etenda dagoela ekoizpena eta blokeuta dagoen negoziazioari berregiteko modu bakarra dela. Horregatik 4 sindikatuek konpromisoa azaldute trukean langilei berriz lanera itzul daitezela eskatzeko. Ordea langile batzordeko presidenteak sindikatuko Igor Gebarak berriari adierazi dio, ez dutela proposamen horren ingurukorik jaso. Mikel Dialdealda labeko sindikatuko ordezkariak ere sindikatu abertzaleek hitz egiteko konpromisoa dutela berretzi du, baina zuzendaritzaren jarrera ere salatu du. Diaz de Aldarekin egin dugu konexioa eguerdian eta horrela mintzatu da biharko bileraz espero dutenaz. Baina ez dakigu 6. gau hori baldintzatuta kenduko duten, edo ze baldintzei lotuta ez onduan, bihar bildu arte, gu ez gara oso baikorrak, batez ere, atera zuen komunikatu horretan, 6. gauak entzen zuela, UGT Komisiones Ekintzen PIN eskatutako paperagatik eta ez jendeak kalea dagoelako, ez? Orduan, guk argi daukagu, 6. gau hori lortzen den zera guztia izango dela jendeak kalean dagoelako eta jendeak burutan dagoelako. Garai kritiko batean sartu dira Arabako metaleko hitzarmenaren negoziazioak sindikatuen arabera. Ostiraleko bileran zea patronalari adierazi zioten eskaera guztiei eusten dietela, baina gaur egun 2 gaiak dutela lehentasuna, urteko lanaldia murriztea eta soldatak igotzea. Lehenengoari dagokienez patronalak onartu egin du hurrengo hitzarmenean lanaldia zertxobait murriztu behar dela. Nahiz eta oraindik ez duen ezer jarri mahai gainean. Aldiz soldata igoeren kasuan sindikatuek salatu dute zeak marra gorria jarri duela. Hori egin izana alerta zeinua da Comisiones Oberarentzat. Ohartarazi duenez, negoziazioa hasi zenetik lehen aldiz blokeo taktiko batetik blokeo egoerara igaro daitezke. Antzera mintzatu da ELA sindikatua. Uste du patronalak bere diskurtsoa erdikalizatu egin duela sindikatuek egin dituzten mobilizazioengatik. Irailaren 21, 22 eta 23 ere lanuzteak egingo dituzte. Bestaletik Eusko Jaurlaritzak Eusko Treneko bonuak 150%eraino merkatuko ditu datorren irailaren 1 hasita abenduaren 31 arte. Garraio publiko osora hedatu nahi dutela adierazi du Iñaki Arriola garraio sailburuak entzun dezagun. Herritar guztiei mesede egingo dien neurri sozial eta ekologikoa da, batez ere klase ertainei eta langelei lagunduko diena. Gainera, garraio publikoa sustatzera, garraio pribatua galaraztea eta ondorioz CO2 isurketak murriztea bideratuta dago. Kultura arloan bihar da astekoa jazaldia hilaren 17 arte. Aurtengo kartela nazioarteko askotariko artistek osatzen dute eta kultura eta jasa sustatzeaz ez ezik egun horietan turismoa ere erakartzeko asmoa dutela adierazi du Alberto Ibarroiondo jazaldiaren zuzendariak. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu,
eta ere Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jaz adibidez Estatu Batuarra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Bade eguneko lerroburuak erreparatuta Sanfermitara joko dugu berriz orain. Piketeak, adarkadak, erorketak denetarik izan du 2022ko Sanfermietako 5. entzierroak. Zalantzarik gabe aurten izan den arriskutsuenak. Protagonistaz Kadizko Cebada Gago ganatogiko zezenak izan dira, eta 3 minutu eta 12 segundu behar izan dituzte zezen plazako ukeluetara iristeko. Hori horrela, asteburuan jaso direnei erreparatuko diegu jarraian. Izan ere, 100 pertsona bildu ziren atzo arratzaldean, Iruñeko udalaren bazterkeria salatu eta Sanferminen herrikoiak aldarrikatzeko. Ekinaz Korbe. Usteak 11 ditu gaur, eta atzo 11 telebista Iruñako kaletan barna ibili zen. Izan ere, herri Sanferminen eguna handia ospatu zen. Iruñako udaletxearen oztopoaren aurretik, herri Sanfermiak alde zaharrean loratu baitziren. Goazen ikustera! Uztaren ia iritsita, hasia garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Oso gustora, oso giro polita izan dugu egun osoan zehar, 250 pertsona elkartu gara bazkaltzeko, guretzako kriston erronka izan dela, eta hemendik ordu berdira edo hasiera emango diogu ja kale jirari. Bai, egia da hasieratik oso harrera ona izan dugula, animo hitzak leku pila batetik iritsi zaizkigula, eta egia da horrek ere erantzun bat izan duela jendeak guk antolatutako gauzetan izan duen harrerarekin, ez? Zazpian, Zabaldin, Maruxak izan genuen, eta kristona montatu zuten, atzo ere Jofe eta Lapetixen irekin matala zen, etzen inor sartzen, eta gaur 250 pertsona elkartu gara bazkaltzeko, eta berzer moduz mania, baina nik uste dut giro polita sortuko dugula eta jende desente elkartuko garela. Bai, nik uste dut ongi dagoela nabaritzen delako asko plaza honen utxunea. Gauza pila bat egiteko, ez? Gero batukada, bai, elektrotxaranga, bai, aurten nabaritu da pilo bat. Sanferminak behar direla. Bai, faltan botatzen ditugula, ez? Etorri gara. Ongi dagoen beste jende batu izan horrexegatik. Kalean jarraitzen dugula, kaleak hartzen jarrituko dugula, eta herri mugimendua, nahiz eta erdigunetik desagerrazi nahi izan, gu erdigunea hartzen jarrituko dugula baina eta berri. Iruñerriko kaleak norenak diren, lehen kimuak irten da, da zinetzen den arte. Lorea ez da bere tokitik mugitzen, zaren ia iritsita, hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, arrakalak pilatzen. Zaren ia iritsita, hasiak garabiltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Eta mobilizazioez larun batean Euskal Herri independentea, sozialista eta feminista bat aldarrikatu zuen Ernaik Sanferminetan. Sanfermina gure ikurrak eta gure aldarriak kalera ateratzeko aukera ezin hobea izango dira. Hori dagokiolako Euskal Gazteriari. Independentziaren alde borrokatu eta Euskal Herri sozialista, feminista, ekologista eta euskalduna ekarriko duen prozesuaren parte eta motor izatea. Gora Euskal Gazteria! Gora Euskal Herri askatuta! Ostiralean ordea urtero legez Germán Rodríguez oroitu dute Sanferminetan. 100 pertsona bildu ziren Iruñeko peinek ere parte hartu zuten ekitaldi batean. Krabilein gorriek inguratuta eta apaindu zuten Germán Rodríguezen hilerria. 54 urte igaro dira poliziak tiro batez gazte irundiarra hil zuenetik.
Urtero legez bertauturakoek azpimarratu zuten ez dutela ahazten 1978ko Sanferminen haietan gertatakoa. Hala ere, ekitaldian antolatzailek irmo aldarrikatu zuten memoriarekin ez dela aski. Espainiako Kongresuan eztabaidagai dagoen memoria demokratikoaren legean egiak justizia behar duela gogorarazi zuten. Iko San Fermin gogorraiek oroitzean, maltzur anker ikaradan daukadana bihotzean. Zazpi zortziko San Fermin gogorraiek oroitzean, maltzur anker ikaradan daukaguna bihotzean. Bai Zermanta, bai Joseba, nere baitan dauzkadanak. Azken finean egia, justizia eta erreparazioa da guk eskatzen duguna, ezta. Egiaren aldetik gu 11 artxibotan jo dugu, dokumentazio bila eta artxibo guztietan barne ministeriokoak, defensa ministeriokoak berdin izan dira. Erantzun lotsagarri bat ematen. Dokumentaziorik ez dagola. Hemen Sanferminetan gertatu zenari buruz. Lotsagarria. Inolako dokumentu hori dagoela. Justiziaren aldetik 11 epaitegitan jo dugu. Eta bakarrik Argentinan ireki digute ateak, hemengo ateak, Iruñeko epaitegiko ateak eta Madrilgo epaitegitako ateak beti itxiak izan dira. Epaiketarik izateko aukerarik ez dugu izan. Kasu guztietan artxiboa egin dute jarritako kerelarekin, aztertu gabe, eta erreparazioan aldetik zer esan. Oraindik gaudela estatuaren aldetik errekonozimentorik jaso gabe. Esan gabe, ardura nagusia estatuarena izan zela, barne ministroarena, eta batez ere, garai hartan barne ministraria izan zen Rodolfo Martín Villa. Hemen egin zen estatu kriminaren arduradun politiko nagusia. Julio Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu sonar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles. Hogeita 5 urte bete dira eta Miguel Ángel Blanco Ermuako Alderdi Popularreko zinegotzia baitu zuenetik. Hori dela eta Ermuako udalak omenaldia antolatu du eta zerezana eman du ekitaldiak. Besteak beste han izan direlako Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Felipe VI Espainiako erregea. Hala Blanco hil zuten garaia gogoratu dute Ermuan eta oroimenaren legea kritikatu dute gainera. Izan ere, memoria demokratikoaren legea onartzekoa da aste honetan eta zerezana ematen jarraitzen du. Felipe Gonzálezek eztabaidan jarri du lege berria eta atzo bertan Blancoren oroimen ekitaldia baliatu zuen Feijóok legea indargabetuko dutela hitz emateko. Eta ez hainbeste testuagatik baizik eta EH Bilduren babesagatik. Iñigo Aduriz kazetariak heldu dio gaiari gurean. EH Bilduk PSOE eta Unidas Podemosekin lortu zuen akordio horrek legearen irismena 1983 urtera arte egin duelako, ez? Eta, gogoratu beharra dago 1983 urtean, dagoeneko Alderdi Sozialista gobernuan zegoela, hain zuzen ere Felipe González, ez? Eta badirudi horrek eragin duela hori desegonkortasuna batez ere PSOEko alde batean, ez? Eta hain zuzen ere
Felipe Gonzalezen gobernuarekin harremana izan zuten buruzagien artean. Eta memoriaren bilguneak salatu du Espainiako lege berriak ez duela bermatzen justizerako eskubidea. Frankismoaren impunitatea amaitiko duen legea eskatu du memoria historikoaren eta frankismoaren biktimen elkarteen bilguneak. Naiz eta onartu duen lege proiektu berriak 2027ko araua betetzen duela. Alderdiekin negoziazioak amaituta ostegun honetan memoria demokratikoaren legea onartuko du Espainiako diputatuen kongresuak. Azken orduko desadostasunik ez badago. EAJak, EH Bilduk, Más Paisek eta PDKtek hainbat zuzenketa negoziatu dituzte PSOE eta Unidas Podemos koalizio gobernuko alderdiekin eta akordio batera iristea lortu dute legea onartzeko. Ez dira gutxi, baina lege berria kritikatu dutenak. Politikan ere bertan bera utzi dute larri honi ezarritako espetxe zigorra eta lan komunitarioak egin beharko ditu. Gasteizko EH Bilduko zenigotzi ohiak aurrekari penalik ez duenez, ez duela kartzela zigorra bete beharko ebatzi du epaileak. Espetxe zigorraren ordez lan komunitarioak egin beharko ditu eta 2.800 euroko izuna ordaindu. Joan den maiatzean Gasteizko epaitegiak 3 urteko espetxe zigorra eta 2.800 euroko izuna ezarri zizkion Gasteizeko udaleko EH Bilduren eledun ohi Miren Larrioni estatu zibilaren usurpetze ebasketaren eta dokumentu faltsuei delituak egotzita. Eta garraio publikoan albiste berria du. Eusko Jaurlaritzak Euskotreneko bonuak 50%eraino merkatu ditu. Datorren irailaren batetik abenduaren 30 izango da deskontua eta garraio publiko osora hedatu nahi dute. Udane Arbeo. Energia krisiaren erdian erregaiek goruntz egiten jarraitzen duten unean iritsi da zenbaiten aurpegiak poztu dituen albiste berria. Eusko Jaurlaritzak Euskotreneko bonuak 50%eraino merkatuko ditu datorren irailaren batetik abenduaren 31-ra. Herritar guztiei mesede egingo dien neurri sozial eta ekologikoa da, batez ere klase ertainei eta langelei lagunduko diena. Neurri honek bestada zein onura ekarriko ditu. Garraio publikoa sustatzera, garraio pribatua galaraztea eta ondorioz CO2 isurketak murriztea bideratuta dago. Espainiako gobernuak ezarritako garraio publikoaren 30%ko deskontuari beste 20%koa gehituko dio Jaurlaritzak, 2 milioi euro ezarrita horretarako. Erabaki honek 2 milioi euroko inbertsio gehigarria suposatuko du. Estatuarenak diren garraio publikoko enpresetan Renfen esaterako 50%koa izango da deskontua. Eta autonomia erkidego diputazio eta udalen esku dauden enprese zerbitzuari 50%ko deskontua aplikatuko dio Madrilek. Eta 50%eraino iristiko aukera gainontzeko administrazioei utzi die. Neurri honek baina zein eragin izango du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Bada mugi, barik eta baten moduko txartelak dituzten erabiltzaileei aplikatuko zaie hobaria, baita abonu bidezko txartelei ere. Baina aintzat hartu joan edo etorriko txartel arruntei ez zaiela aplikatuko. Bestalde enpresa publikoek kudeatutako zerbitzuek bakarrik izango dute deskontua. Eta txikienentzat garraio publikoa doan izateko neurria oraindik ez da heldu gurera. Gorka Urtaran Gasteizko alkate eta eudeleko lehendakariak proposatu zuen 12 urtetik berakoek garraio publikoa doan izatea, baina Arriolak adierazi du beste gai batzuk izan dituztela eskuartean, eta ez diotela horri oraindik heldu. Baina gehitu zuen etorkizunean Urtaranen proposamena eztabaidatzeko aukera egongo dela. Kultura arloan Bilbon marka guztiak gaindituta amaitu da BBK Live jaialdia. Pandemia osteko lehendabizikoa eta 15. edizioa arrakastatutzat jo dute antolatzaileek. Datuei erreparatuz 115.000 lagun elkartu dira 3 egunez. Bilboko Kobetamendin eta datorren urteko edizioak ere badu data. 2023ko uztailaren 6, 7 eta 8 egingo dute 16. Asteburuan musika estilo ezberdinez gozatzeko aukera eman du BBK Live jaialdiak. Kobetamendiko zelaiak jendez gainezka egon dira ostegunetik larun batera orotara 115.000 lagun batuz.
Bi urteko etenaren ostean jendeak irrika zartu du jaialdia eta honek ez die hutsik egin. 3 days, we're gonna have some fun, meet some nice people and enjoy the music. Es de mis festis favoritos porque junta naturaleza, música y amigos, porque hemos conocido a mucha gente aquí. Primer BBK, así es. Sí, de hecho es mi primer festival, nunca he estado en una así de camping ni nada. Som aquí a passar aquests 4 dies, 3 dies, 3 nits, bàsicament a veure tots els concerts, tenim moltes ganes de veure bastants artistes. Egitarau zabala izan du 15. edizionek, 12 agertokirekin eta 100 artista baino gehiagoko egitarauarekin hautsi ditu markak aurten jaialdiak. Pop rocketik harago egin eta trapa, flamenkoa, musika urbanoa, musika elektronikoa eta indarbetan dauden beste eremu batzuk ere lehen lerrora ekarri ditu aurtengo edizioak. Horien artean nazioartetik iritsitako musikariek izan dute protagonismoa gehien bat. Zahara, Bomba Estereo eta Pet Shop Boys esate baterako. Baina Euskal Herriko taldeak ere aritu dira. Tartean daude Chill Mafia, Nogen eta Bulego. Eta artista gehienak kanpotarrak diren bezala BBK Live jaialdira ere mundu osotik gerturatu dira ikusleak. Hain justu 75 herrialdetan saldu dituzte sarrerak. We're from Norway. Pues yo de Zamora. Yo soy de Málaga. Ni Zumaiar naiz, eta lehenengo aldiz hemen. I'm from Hamburg, Germany. I'm from Canada. I'm from Phoenix, Arizona, in the States. De Catalunya, som de Barcelona, Igualada sobretot. Venim uns quants de diferents zones de Catalunya. Bilbao BBK Live nazioarte mailako jaialdia ez ezik belaunaldien arteko jaialdiare badela nabarmendu dute. Aurten jaialdira bertaratu direnen adintartea handitu egin dela adierazi dute eta gero eta familia gehiago hurbiltzen direla seme-alabekin. Datorren urteko data ere jarri dute jada. 2023ko uztailaren 6an, 7an eta 8an hartuko du kobetamendik Bilbao BBK Liveen 16. edizioa. Udazkenean egingo dute Euskaraldia eta dagoeneko badu doinua egitasmoak. Ezazu hitz bat izeneko kanta. Xabier Zabalak sortu du musika eta Andoni Egainak hitzak. Ahotza Andoni Egainak ez ezik, Aiora Rementeria, Zea Maizeko taldeko abeslariak, Beti musikariak eta Madalena Arzaiuz bertsolariak eta Ainhoa Larrañaga musikari eta aktoreak jarri dute. Bada gurean izan da Goiatz Urkijo Euskaraldiko egitasmoaren kidea eta aurtengo edizioa hizpide izan du. Eta horrekin utziko zaituztegu besterik ez guraldetik gogoratu neoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Urten 3. egingo dugu hizkuntza ohiturak astindu eta euskararen erabilera handitzea xede duen ariketa sozial erraldoia azaroaren 18an hasita eta abenduaren 2 arte luzatuko da hitzez ekiteko garaia lelopean. Eta zer espero dugun aurtengoan, berriro ere Euskal Herri osoa, hau bizi eta belarri prestez betetzea eta aldala aurrekoan ez, 2. edizioan baino baldintza hobeagotan egin ahal izatea ariketa soziala kalean, elkarrekin, ilusioz eta konplizidade hori berriro ere kalera ekarri. Euskaldunaren kupo hori dut betea, esanekoa izan eta bakea, aski alda maite dut ozen esatea.
gramofonoa. Istitzu pinatxorekin. If it wasn't for you women, Texaseko blues, jazz eta rhythm and blues abeslari, kompositore eta saxofonista da aditzen dugun hause. Eddie Vinson edo Eddie Klinghead Vinson. Klinghead ez izena jarri ziotelako ilea lixatzeko produktu batekin izandako istripu batengatik. Nonbait ilea leuntzeko lixiba zuen produktu bat erabilizun eta horrek ilea erre egin zion. Hortik Klinghead goitizena, buru garbia. 1917 jaio zen Eddie Vinson eta